hizkuntza ohitura horiek aldatu dituztenak direla parte hartzaileen bi herenek. Eta, datu positiboa da hizkuntza ohiturak aldatzea ez delako magia bidez egiten. Azpimarratu nahi dut ingurune erdaldunagoetan aldaketa handiagoak gertatzen direla. Eta hori oso positiboa da. Aurrekoak baino altuagoak direla, berriro ere datuak, esan nahi dut. Entrenamendu horrek eta ariketa sozial horrek egiten duela aurrera pausuak emotea apurka-apurka. Parte hartutako entidadenia eren batek, 31,1 edo, lortu egin du hizkuntza ohitura horiek aldatzea. Asko da. Eta gainera, 21,3 erantzun digute ordutik euskara gehiago erabiltzen dutela, ez da? Eta 10% ordea lortu duela euskara izatea entidadeko hizkuntza. Hori oso aurrera pausu handia da. Bozketaren emaitza onako izan da 72 eman dugu botoa, 12 boto alde, 71 kontra, beraz, ez da itzultzen lege proiektua Jaurlaritzara. Helburu eta printzipio komun batetik egin dugu lan, etorkizuneko hezkuntza sistema on bat ahalbidetuko duen lege berri bat eraikitzea. Legedi berri honek eskainiko diguna, egonkortasuna, konpromisoa eta horizontea. Bide luze guzti hori alboratu nahi duten eta benetan legerik nahi ez duten osoko zuzenketa hauei ezezkoa bozkatuko diegu, gaur aukera berri bat eman nahi diogulako eztabaidari, aukera berri bat eman nahi diogulako gogoetari, aukera berri bat lege on bat izateari. Eskola publikoak kaltetu eta bigarren maila batera daraman neurrian. Ezetz borobila ematen diogu. Azkenean, Legebiltzarreko ordezkaritzaren 82ak argi daukagu lege bat onartu nahi dugula, Euskadiren etorkizunari, aukera berdintasunari, gizarte kohesioari eta kalitateari erantzuteko. Cuyo eje es el euskera y se articula a través de 2 lenguas oficiales y al menos una lengua extranjera, 3 lenguas, enfoque plurilingüe, flexibilidad y adaptabilidad, inclusividad y eficacia. Lan egiteko espazioak sortzea aurreikusi beharko luke plan honek, bai ikerketa, irakaskuntza arlo honetan eta oinarrizko unibertsitateen langileen baldintzak hobetzea ahalbidetu beharko luke eta azkenik losoaren baitan sortu zaigun arazo honi irtenbidea emateko aukera kontenplatzea nahiko genuke. Helburua gure ustez ez da izan behar daukagun ezer ordeztea, baizik eta komplementu bat jartzea eta kalitatezko hezkuntza online bat ematea Euskadin eta Euskaditik. Guztiona izan beharko lukeen konpromisoa da. Sindikatuen arabera, pasa den urriaren 11an Euskal Herriko Unibertsitatean deitutako greba arrakasta nabaria izan zen. Azaldu dutenez, 1200 irakasle eta ikertzaileek mobilizazioetan hartu zuten parte eta lanuztearen jarraipena 190%koa izan zen. Egindako balorazioan, irakasleek errektore ordetzaren jarrera kritikatu dute ere. Jarraipena 100%an kokatzerakoan, errealitatea desitxuratzeko saiakera leporatuz. Neurri murriztaileak eta lan baldintza prekarioak salatu dituzte, hilean 800 euroko soldata jasotzen ari diren langileak eredutzat hartuz. Egoerari irtenbidea emateko, elkarrizketarako deia zabaldu dute. EHUko irakasle ikertzaileek emandako erantzun masibo horren ostean, biltzeko eskaera erregistratu dugu. EHUko errektoreari zein Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuari zuzenduta. Grebara eraman gintuzten aldarrikapanen aurrean zer irtenbide proposatzen dituzten galdetzeko. Baita sindikatuen aldetik proposamen zehatzak egiteko. Argi daukagu orain arte izandako alde bakarreko jarrera ezin dutela mantendu. Arazoei muzin eginez eta beren erabakietan beren burua justifikatzen saiatzen. Norabidea aldatu behar dute eta EHUko langilei zein euskal jendetarteari
begirako neurriak hartu. Gauza korrela, Euskal Herriko Unibertsitatearen irakasle eta langileek hurrengo urriaren 25ean Euskadiko sektore publikoan deitutako grebarekin bat egingo dutela iragarri dute, baita azaroaren 30erako deitutako greba feministarekin ere. Kalitatezko zerbitzu publikoak eta lan baldintza duinak alderrikatu dituzte, besteak beste 10% soldata igoera edota lan kargak arintzea eskatuz. 03ko aurreskoletako plataformakoek hezkuntzara jo zuten atzo instantzia baten bidez, aurreskolen eta landa eskolen zerbitzuko zuzendariarekin bilera bat eskatzeko asmoz. Helburu nagusia, hezkuntzako etapako lehen zikloaren aldeko ituna sinatu zenetik sortu den egoera argitzea. 2023ko urtarrileko itundutako hezkuntza errefortzuen kontratazioaren eta soldataren igoeraren aplikazioan, funts publikoekin sostengatutako haur hezkuntzako lehen zikloko ikastetxen artean sortutako desberdintasunak ere argitu nahi dituzte. Hori esek baitira haur hezkuntzarako etapako lehen ziklorako itunean jasoak daudenak. Bai, eskatu diogu 03ko zuzendariari bilera bat behar dugu lehen bailen. 03 zikloaren aldeko ituna sinatuz gero, sinatu zen aspaldion, eta momentuz gaurko egoera ez da nahi genuena, batugu hainbertze gauzak hobetzeko eta nahi dugu beraien azalpenak. Aurreskolen eta landa eskolen zerbitzu horiek betetzeko aplikatzen ari diren neurriak ere aztertu nahi dituzte. Izan ere, aurreskolen eta landa eskolen zerbitzuaren aurreikuspena haurtzaroaren arretarako Europako batzordeak gomendatutako ratioetarantz aurrera egiteko beharra ikusten dute. Ikusi beharko da orain nea instantzia horrek erantzunikote duen ala ez. Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza familiengan eroi den lan bat izan delako edo instituzioengan askotan, ez? Eta pixkat faltan botatzen, ez? Garai batean hain naturala ateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunidadeak, herriak, herritarrak zaintzeoi berriro pixkat aktibatzeko ideia horrekin martxan jarri genuen proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan, diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuakin bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin ziren, eta jada esku hartzea martxan dago, 25 pertsona daude esku hartzen momentu honetan, eta orain falta zaigu hankai garrantzitsuena, ez, dela komunidadea eta herria aktibatzea. Orduan hasi dira herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira, eta hoixe da helburua, ez? Gu elkar zaintzea eta tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean ondokoa zaintzea, ez? Eta batzutan, ez, ematen du konpromezu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko. Programaren helburuetako da zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza pixkat udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala lantzia, ze eskaintzia dakau, ez? Askotan hori da galdera. Eta pixka hor pertenentzia landu, ez? Eta komentat denodak egun bezala gure gizartean denbora pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da, azkenean hau izan berdula aldeuna egiten, eta horregatik iten dugu lehenengo elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat, eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia. Azkenean da, denok irabazten deu, denok gea herrian parte, eta azkenean gure helburutako bada hori, ez? Ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzea dakaten, ez?
eta hor lantzen dana pertsonakin, edo gu lantzen deuna, auzozain izan nahi duen pertsonakin da pixkat, niz eskaintzeakat, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nei guza ezaitau, hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta, aportazio bat bezala, azkenean herritarra izateko, eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak egongo lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien, taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, hori izango litzateke dinamizatzaileana, eta gero besteago zan auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, bani miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten baldin bat zerbait aldatu dela, zaintza direkin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Hartzu egiten diogu deialdia, azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera. Auzoan bizi etxe bizitza sareak Gasteizko 3 familia etxegabetzea arriskuan daudela salatu du. 3ak Beraka gizarte ekintza programak kudeatutako etxe bizitzetan bizi dira. Saretik baieztatu dutenez, familietako batek irailaren 26an jaso zuen kaleratze agindua, 28an burutu behar zena. Tarte horrekin helegitea aurkezteko eskubidea urratu dela salatu dute. Momentuz etxegabetzea atzeratzea lortu dute, baino arriskua jarraitzen duela azaldu dute. Orain, 2023ko horrian etxegabetze erreskoan gaude. 2019tik Berakako etxe batian bizi gara. Hasieran ondo geunden, baina gero Beraka gauza asko eskatzen hasi zen. Kaso egin behar genuen, bestela kalte egiten dizute. Txantajeatzen ziatuzte, elikagaia bankoak endo zeguten adibidez. Edo orainketa batzuk egitera behartu, baina fakturarik gabe. Eta seme alabak kentzeko mehaztuak ere egon dira. Osotara, 3 familia dira etxegabetze arriskuan daudenak, 3ak adingabekoekin eta egoera zaurgarrian. Berakako arduradunek beraien aldetik, etxegabetze agindua jaso duen familiak etxe bizitza horretan 4 urte baino gehiago daramatzala azaldu dute. Normalean errekurtsoa 6 hilabete eta urtebete bitartean erabiltzen delarik. Larrialde egoeran dauden familientzako errekurtsoa dela adierazi dute, orain kalean dauden beste pertsonentzat behar dutena. Olako kasuak gutxi izaten direla azaldu dute ere, olakotan laguntzeko gai ez direla azpimarratuz eta erakunde publikoen papera gogoraraziz. Kaleratzea gelditzeko aldarrikapenarekin elkarretaratzera deitu dute auzoan bizi saretik. Ostiralean izango da, arratsaldeko 7etan San Markos kantoian. Bilbobuseko langileek 10 greba eta mobilizazio egun abiatuko dituzte urriaren 23an hasita hitzarmen kolektibaren alde. Bederatzi egunetan hiri garraioko enpresa publikoko langileek 4 orduko lanuzte partzialak egingo dituzte eta abenduaren 21ean 24 orduko greba egingo dute.
Honen bestez, Bilbobuseko langileek 4 orduko lanuzteak egingo dituzte urriaren 23an hasita. 2 protesta izango dira egunero, 7:00 11:00 goizean eta 5:00 9:00 arratsaldean. UGTek eta Komisiones Obreras sindikatuak akordio batera heldu dira Volkswageneko zuzendaritzarekin eta aintzin akordioa lortu dute. Zuzendaritzak eta UGTek eta Komisiones Obreras sindikatu nagusiek lorturikoa 10. lan hitzarmena izanen da eta 3 urtez ere izanen da indarrean. Aintzin akordioan enpresak hitzeman du 2026tik aintzin egungo enplegu maila berreskuratuko duela. Hala ere, ELA, LAB eta CGT sindikatuak adostutakoaren aurka azaldu dira. Orain nahi dutena da galdeketa egin langileriari eta hor daude pentsatzen nola egingo duten. Gure aldetik ikusi dugu negoziazioa ez dela egon hitzarmen bat negoziatzeko borondatea. Orduan, guretzako oso eskasa izan da negoziazioa eta ez dugu sinatuko. UGT eta Komisiones Obrerasen artean lan batzordetako 31 ordezkarietatik 21 dauzkate eta ziuraski aintzin akordioak aintzina eginen du. Akordioaren barrenean, bertzeren artean, adibidez, soldatak kontsumorako prezioen indizearen arabera gaurkotuko dituzte. Errendimendu pertsonalaren saria ere 200 eurokoa izanen da. Bukatzeko, zuzendaritzak onartu du baja arruntak osasun sistema publikoak kudeatzea. Izan ere, azken 3 urteetan, zeregin hori mutua pribatuen esku izan da. Epaileak ELA sindikatuak egindako eskaria onartu eta Guardian eta Parter Capital taldeen enpresa batzuk glabistako enplegu erregularizaziorako espedientearen prozesuaren parte izan behar direla agindu du. ELAk bi enpresa horrengan taldea izatearen zantzuak ikusita egin zuen eskaera. Epaileak espedientearen prozesua etetea erabaki zuen orduan, dokumentazioa ikuskatzen zuen bitartean. Orain, eskaria onartzea erabaki du eta enpresak negoziazioetan parte hartu behar dutela agindu du. Honekin batera, enpresa hauek ELAk eskatutako hainbat dokumentu negoziaziora gehitzea agindu du ere. Dokumentazioa erazten den bitartean, prozesuaren kontsultaldia etenik jarraituko du. Laudioko glabista enpresaren langileek espediente aurrera egitekotan 240 lanpostu suntsituko direla salatu dute, eta Eusko Jaurlaritzaren parte hartze aktiboa aldarrikatu dute. 2024an Gasteizko udal zerga tasa eta prezioak bere horretan mantenduko dira. Izan du oposizio taldeen babesa lortu aurkeztutako ordenantza fiskalen proiektua aurrera eramateko. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeek, proiektu honetan gobernuarengan gertuen zeuden taldeek, PSE eta EAJak akordioak lortzeko borondaterik izan ez dutela baieztatu dute. Proiektua negoziazio errealik gabe aurrera eramaten saiatu direla azalduz. PPek bere aldetik inolako zerga igoeraren aurka agertu da. Nos vimos obligadas a retirar las 90 enmiendas ante el interés partidista del PNV y del PSE, que esto es lo que querían, y díganlo claramente, lo que quisieron era subirle un 2,5% los impuestos a toda la ciudadanía y olvidar las bonificaciones y la progresividad fiscal. Unos impuestos que lo que querían era ahogar a las familias con un hachazo fiscal sin precedentes y lo que querían subir absolutamente todas las figuras impositivas de nuestra ciudad. Nuestro voto contrario, con nuestra enmienda a totalidad, a unos ordenanzas fiscales que no se adaptan a la realidad ni del ayuntamiento, que tiene más dinero que nunca, ni de las familias que tienen menos dinero que nunca. No había 24 horas del debate de ordenanzas fiscales. No era el momento ya de ponernos a abarcar todo el conjunto de la ordenanza. En este momento, pues, aunque sea muy frustrante, no va a haber un acuerdo de ordenanzas fiscales, pero yo le invito a reflexionar y no a echarnos la culpa a los demás. Gobernuak koherentzia falta leporatu die EH Bildu eta Elkarrekin Podemos taldeei. Aizezkoa interes elektoralistei egotziz. Se supone que un grupo municipal, cuando presenta enmiendas a un proyecto, las defiende a capa y espada, las apoya hasta el final y no se queda a mitad de camino, que es lo que hizo Elkarrekin. Yo creo que lo que pasó tanto a Bildu como a Elkarrekin es que tuvieron miedo al acuerdo. Tuvieron miedo a acordar porque en realidad no querían hacerlo, no querían pactar. Gauzak horrela, udal zerga, tasa eta prezioak izoztu egingo dira hurrengo urtean. Aldi berean, hutsik dauden etxebizitzen gaineko tasa edota birziklatzeagatik egindako hobariak ezin izango dira indarrean jarri.
PSNek, EH Bilduk, Kontigo Zurekin eta Geroa Baik bat egin dute Legebiltzarreko hainbat batzordeetako presidenteak kargutik kentzeko eskatzeko. Zehazki, foru araubide, hezkuntza, ogasun, landa garapen eta ingurumen, gizarte eskubide, industria eta transizio ekologiko, funtzio publiko eta barne eta justizia batzordeetako lehendakaritzak dira. Eta baita, ekonomia eta ogasun batzordeko lehendakari ordea eta idazkaria ere. Batzordeko presidenteak kargutik kentzeko eskaera hori Nafarroako parlamentuaren historian inoiz egin gabeko eskaera da. Ganberaren araudiak ezartzen duenaren arabera, batzorde bakoitzak 3/5 gehiengoz erabaki beharko du kargu uztea. Finitzeko aipatzea, eskaera hori UPNren eta proposamena egin duen taldeen arteko desadostasunaren ondoren izan dela. Joan den larun batetik hona, indarkeriak gora egin du lehendik gerra egoera etengabean murgilduta zegoen Palestinako lurraldean. Israelek Palestinaren aurkako erabateko gerra deklaratuta, Gaza guztiz suntsitzen ari da. Gerra krimen kontaezinak eginez, palestinarrak erailez, finean gizarteriaren aurkako 11 urraketa eginez. Hori guztia salatzeko, bildu dira LAB, SK, Steilas, Etxalde, IRU, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak, bai Iruñeko udaletxe plazan eta baita Bilboko eliptika plazan ere. Indarkeria gora egin du Palestinan, hala ere ezin dugu gastu hau ez dela aste batzuetako edo azken asteko kontua. Israelgo estatu sionistak azken 75 urteak daramatzala Palestina kolonizatzen eta herritarrei apartheida ezartzen. Oraingo honetan gainera argi dago Israelen helburua Gaza erabatzuntzea dela eta ezinbestekoa dela behingoz sarrazki hau geldieraztea. Sindikatuek Israeli bere hondamendi politika finitzea eta Palestinaren lurraldearen okupazioari bukaera ematea exigitu diote beraz. Lehenengo 75 urtetan bezala, lehenik eta behin dei bat egin nahi diogu deseskalada militarari, eta dei bat egin nahi diogu elkarrizketari eta akordioari. Azken 20 urtetan bezala, badago estrategia bat, genozida den estrategia bat, Palestinar herriaren kontra. Berriz ere eskatu nahi dugu, Gazako eremuaren aurkako estrategia militarrak eten egin behar direla, eta baita ere, esan nahi dugu, hau ez dela soilik arrazoi humanitarioengatik, baita ere arrazoi politikoengatik eskatzen dugula. Eta arazoren jatorria da Palestina herri okupatua dela. Herri palestinarra errespetatu eta bere estadua errespetatu. Apartheid egoerarekin bukatu egin behar da. Okupazioarekin bukatu egin behar da. Eta zentzu horretan dei egiten diogu Euskal Herritarrei egongo diren mobilizazio eta ekimenetan parte hartzeko. Wine Run lasterketa Eltziegora llegatuko da urten. Probaren 6. edizioa urriaren 29an egingo da, 3 modalitate ezberdinekin. 10 eta 20 kilometroko lasterketak eta 10 kilometroko martxa herrikoia. Azkeneko honen ibilbidea herriko mahasti eta upategietatik igaroko da. Osotara 3 upategi bisitatuko ditu bakoitzean ardo bana hartzeko aukerarekin. Tokiko produktuak eta kirola batzeko aukera paregabea. Ibilaldi herrikoia eta lasterketak amaitzerakoan Eltziegoko herrian ere hainbat puntu egongo dira ardo desberdinak probatzeko, gastronomia aldetik parrilla erraldi bat egingo da, paella jateko aukera izango da, eta bisibilidadea eman nahi diogu, bai Arabar Errioxako gastronomiari eta baita ere bertako produktuei. Modalitate guztiak batuz, 3.000 lagunek hartuko dute parte lasterketetan. Dortxal guztiak jada agortuta daude. Hala ere, urriaren 29an Eltziegora gerturatzen direnek, tokiko ardo eta pintxo azokaz gozatu ahal izango dute.
Da Time Tabakalerak eta Arte Ederren Bilboko museoak elkarrekin egindako lehen erakusketa azken txanpan sartu da, eta 3 obra berri eta garrantzitsu daude ikusgai. Goiak margotutako Martin Zapaterren erretratu bat eta Maripuri Herreroren 2 akuaforte. Martin Zapaterren erretratua Francisco de Goiak 1787 margotutako olio pintura da. Bertan Goiak Martin Zapater bere lagun mila margotu zuen. Martin Zapaterren erretratuak Goiaren Moratinen erretratua ordeztu du, orain Osloko Munch Museoan ikusgai dagoena. Orain arte ikusi ezin izan diren obrak dira honakoak erakusketa indartuko dutenak esposizioaren azken txanpan Azoraren 5 itxi baino lehen. Azaroaren 4 eta 5 Blanka Arrietaren emanaldiekin emango zaio amaiera Da Time. Erakusketarako diseinatutako bere eske hartze koreografikoa egingo du hilaren 4 eta 5 goizeko 11etan. Da Pro topaketaren 5. edizioa ospatuko da azaroaren 28 eta 29 musikaren eta familia ikuskizunen sektoretako sortzaileen, profesionalen eta programatzaileen artean lankidetzak sustatzeko asmoz. Zein da Pro topaketa hauen helburua? Da Pro topaketa hauen helburua da sortzaileak eta programatzaileak edo industriako profesionalak harremanetan jartzea kultur munduan bidea egiten laguntzeko edo bide hori errazteko. Danok jakin badakigulako kultur munduan bidea egitea ez dela bat ere erraza. Behin hau esan da Pro azaroaren 28an eta 29an egingo ditugu 2 egunetan. Azaldu dutenez, topaketari esker Euskal Herriko kultur aretoetan ekintzak prestatzen dituzten programatzaileek bertatik bertara ezagutuko dituzte sortzaileen lanak. Azaroaren 28an familia ikuskizunei eskainiko diegun topaketa izango da. Hau Durangoko Bizenta Mugel bibliotekan egingo da, eta esan dudan moduan Berbar Euskara Elkartea eta biblioteka bera ditugu bidelagun, eta azaroaren 29an musikaren txanda izango da, musikaren esparruari emango diogu tartea, topaketa horren inguruko izango da, eta plateruena kultural aterpean egingo dugu. Prentsaurrekoan Beñat Gaztelurrutia Durangoko azokaren izenan eta Mai Arana musika bulegoa elkarteko lehendakariak egun horietan eskainiko diren ekintzak azaldu dituzte. Azaroaren 28a familia ikuskizunen proposamenak plazaratzeko izanik eta 29a musikaren